Sanferminetako bortxaketaren inguruko epaiketa aste erabakigarrian sartu da, ostiral honetan edo astelehenean bukatzea aurreikusi baitute. Gertakaria bera salatzeko, bai eta gertakariaren trataera salatzeko ere, asteburuan elkarretaratze masiboak egin dira estatu mailan. Iruñean, asteazken honetan egin dute elkarretaratze isila. Goizean biktimaren abokatuak adierazpenak egin ditu epaitegiaren atarian azpimarratuz bizitza berregiteko eskubide osoan dagoela neskatua. Ziurtatu du epaileek ez dutela neskatuaren sare sozialetako argazkia haren kontra egiteko erabiliko. Epaiketa ostiralean edo astelehenean bukatuko dela iragarri dute. Asteburuan gaiaren trataera salatu eta biktimari babesa adierazteko elkarretaratzeak egin dira estatu mailan. Iruñean aldiz Lunes Lila eta Andrea elkartek antolatuta, asteazken honetan eguerdiko 12etan kontzentrazio isila izanen da justizia jauregiaren atarian. Guk sinisten zaitugu sexu indarkeria matxista ere bada lelopean eginen da elkarretaratzea. Emakumezkoek eguneroko bizitzan pairatzen dituzten egoera matxistak, bai eta sexu erasoak bizi izan dituzten emakumezkoen hitza zalantzan jartzea gogor salatu dute plataformatik. Hori dela eta administrazioaren aldetik genero formakuntza eskatzen dute. Emakumezkoen eskubideak eta benetako berdintasuna errespeta daitezen. Horrela, datorren larunbatean Iruñean izanen den manifestazioan parte hartzera deia luzatu dute. Manifestazioa Gaztelu plazatik arratsaldeko 8etan abiatuko da. Zure egia gurea eginez lelopean. Indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak gogor salatzen du emakumezkoen hitza beti zalantzan jartzea. Pertsona izaera ere ukatzen dela esanez. Plataformako kide den Ana Carmonak azaldu du Nafarroa normalizazio politiko prozesu batean murgilduta egon arren, heteropatriarkatuak treguarik ematen ez duela, eta hortaz emakumeen aurkako indarkeriak ezinbesteko gai politikoa izan behar duela aldarrikatu du. Emakumeak indarkeria sexista egunero pairatzen jarraitzen dugula esaten dugunean zalantzan jartzen gaitu. Kalean, etxean, lanean, jai esparruetan, indarkeria milaka aurpetu ditu. Irainak, mehatxuak, eraso sexualak, erailketak. Emakumean kontrako indarkeria ezinbesteko gai politikoa izan behar da. Bigarren maila batera baztertuak izateaz kokoteraino baiga. Ildo horretan, indarkeria sexista salatzen duten emakumeen kontaketa zalantzan jartzea eta erasotzaileen jokaera justifikatzeko erabiltzea kritikatzen du plataformak. Carmonak adierazi duen moduan, sistema judizialak ez du emakumeen babesa eta intimitatea ziurtatzen. Hori dela eta sistemaren erabateko aldaketa behar dela azaldu du. Administrazioko langileek genero indarkerian formakuntza ona izatea ezinbestekotzat jotzen dute plataformatik. Benetako justizia soziala eta berdintasuna lortzeko. Emakumearen egia, gure hitza, gure kontaketa eta bizipenak zalantzan jartzen dituzte. Indarkeria sexista salatzen duen emakume bakoitza zalantzan jartzen. Gure ahotsa isilarazi nahi dute. Beharrezkoa da sistema judiziala, zerbitzu sozialak, hezkuntza, genero eta genero indarkeriaren formazio ona izatea. Behar diren baliabideak eta errekurtso ekonomikoak ematea eskatzen diegu formazio hau erreala izan da. Gure kontakizuna ontzat hartzea nahi dugu. Gure bizipenak kontutan hartuak izan daitezela. Indarkeria sexista aitortzea eta emakumeon jasan duguna onartzea. Bat ukitzen badute, guztioi ukitzen gaituzte oio egiten dugu. Hori guztia salatzeko datorren larunbatean indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunarekin Iruñan izanen den manifestazioan parte hartzeko deialdia egin dute. Gaztelu plazatik arratsaldeko 8etan abiatuko da. Zure egia geurea eginez leloari jarraiki. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren atarian, indarkeria matxistaren kontrako adierazpen instituzional bateratua aurkeztu dute Bilboko EH Bilduk, Udalberrik eta Goazen Bilbaok. Bilbon ere indarkeria matxista lehen mailako arazoa dela adierazi dute, eta urtarri eta abuztu artean, 2016ko datuekin alderatuta, indarkeria kasuek 130%ko igoera izan dutela jakinarazi dute. Eta azken urtean, 378 emakumeek erabili dutela Bilboko genero indarkeriaren aurkako zerbitzua.
Berdintasun legeak sustatzerako orduan, udal gobernuaren benetako konpromiso falta salatu dute. Ikusten duguna da, zorako 25 bezalako egunetan egiten diren adierazpenak hutsak direla, eta gainera guretzako askotan larriena dela da mugimendu feministaren hainbat adierazpen edo hainbat kontzeptu feminista bai barnebiltzen dituztela adierazpen instituzional horietan, baina hortik haratago ezer gutxi. Egunerokotasunean eta egun hauetan gainera udal aurrekontuekin aurrera tatxera gaudela, argi eta garbi ikusi dezakegu berdintasun politikek zer nolako pisua daukaten Bilboko udaletxearen kasuan, pisu gutxi, oso gutxi ez esateagaitik, eta gainera konpromiso errealak falta zaizkio udal aurrekontu horri. Salaketatik harago joan eta proposamen erreal eta zehatzak dituen adierazpena aurkeztu dute 3 udal taldeek. Indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa onartzea. Indarkeria matxistaren aurkako behatoki bat eta violentzia honi aurre egiteko plan bat martxan jartzea. Indarkeria matxista terminoa modu normalizatu batean erabiltzea. Berdintasun sailaren aurrekontua handitzea, udal aurrekontuaren 100% heldu arte. Horrez gain Bizkaiko Foru Aldundiari eta Emakunderi berdintasun alorreko aurrekontu partidak handitzeko, epaitegietako genero unitateak indartzeko zein indarrean dagoen legeria berraztertzeko eskaria ere egin diote. Udal taldeek mugimendu feministak azaroaren 25erako Euskal Herriko hiriburu eta herrietan deitutako mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Labek balorazio positiboa egin du hezkuntzako zerrenda bakarraren onarpenarekin, bai eta lep atzeratzearekin ere. Zerrenda bakarra ezinbestekoa zela adierazi dute berdintasuna bermatzeko. Izan ere, orain arte euskaldunen hizkuntz eta lan eskubideak urratuta zeudela salatu dute. Zerrenda bakarra onartuta baino ez zutela lep deialdia babestuko adierazi dute Labetik. Euskaldunen eskubideei dagokienez, orain arteko egoera ez bidezkoa zela salatu dute. Hori dela eta modu positiboan baloratu dute Labetik, atzokoan Nafarroako gobernuak hezkuntzako zerrenda bakarra onartzea, bai eta lep deialdia 2019 urtera atzeratzea ere. Nora Salbotzek adierazi duenez, 2015ko deialdiko lanpostuak bertan behera ez geratzea zen Laben lehentasuna. Eta 73 lanpostu horiek, hain justu berreskuratzeaz gain, eskaintza handitzea aztertzen ari da Nafarroako gobernua 2019ko deialdirako, atzo jakitera eman zuenez. Hori dela eta Labeko kideak pozik agertu dira. Hala ere, lan prekariotik ateratzeko plaza finkoak eskaintzea ezinbestekoa dela aldarrikatu du Salbotzek. Labek hasieratik esan du ez genuela inolako lep deialdirik babestuko baldin eta etzen zerrenda bakarrarekin egiten. 73 plaza bazirela, 2015ko deialdi batekoak hor bere garaian bertan bera gelditu zirenak, eta plaza horiek defenditu beharra zirela. Alegia, nolabait ere plaza horiek ezin zirela galdu. Izan ere, Laben apostu garrantzitsu bada, lan prekariotik jendea ateratzea edo borroka hori Labentzat oinarrizkoa da. Eta horiekin batera, behinta berriz defenditu duguna izan da, horiei gehiago gehitu behar zitzaizkiela, hain zuzen ere ikusten genuelakoz, lepa berez, haur eta lehen hezkuntzarako proposatzen zen lep hori eskasa zela. Zerrenda bakarrari dagokionez, Nafarroako gobernuaren erabakia txalautu dute Labetik. Euskaldunen hizkuntza eta lan eskubideak bermatzeko ezinbestean egin beharreko aldaketa zela adierazi baitute. Nora Salbotzen hitzetan, orain arte euskara ezagutzea zigortuta zegoen hezkuntzan. Hortaz, hemendik aurrera bidezkoagoa izanen da funtzio publikorako sarbidea. Nolabait ere hori injustizi bat gertatzen ari zela, jakin izan zen injustizi horren irakurketa bat egiten eskubide terminotan ulertuta, batetik hizkuntza eskubideak daudelakoz, atakatuta edo, bai? Eta bestetik lan eskubideak, bai? Nolabait ere lan eskubideak ere urratzen baitziren jokatzeko modu horren bitartez edo estrukturatuta zegoen modu horren bitartez. Guzi horrekin gainditzen, guzi hau gainditzen da zerrenda bakarra ezartzen den unetik, beraz hor oso balorazio positiboa egiten dugu Lab bezala. Hemendik aurrera sarbide horretan kalidade gehiago bermatuko dela,
hori batetik, beraz horretan ere irabazten dugula, eta Nafarroak orokorrean irabazten duela esan dezakegu. Funtzio publikorako sarbidea justuagoa dela Nafarroan atzo ez geroztik, bai? Besteak beste urte luzetan labek egin duen borrokari esker. Horiek horrela, hezkuntza berri propio eta parte hartzaile baten aldeko borroka berretsi dute labetik. Lab, ELA eta Esteila sindikatuetako kideak elkartu dira gaur hezkuntzako murrizketen kontra azaltzeko. Doako eta kalitatezko hezkuntza unibertsala eskatzen dute. Eta horretarako eskatzen dituzten aldaketak besteren artean irakasle orduen jaistea da eta ratioa txikitzea ere bai. Azken urteotan hezkuntzan izan diren murrizketa gainditzeko beharra dagoela azaldu dute gaurko elkarretaratzean sindikatuek. Kalitateari begira, datorren urteotan eman beharreko urratsak badaudela adierazi du labeko Alberto Goikoak, eta hori lortzeko lanean ari direla gehitu du. Hezkuntza kalitateari begirako urratsak emateko, hain zuzen ere orain eztabaidan gaude tresna bat osatzeko, ituna hain zuzen ere, eta horrekin lortu nahi dugula horren urtetarako referentzia bat benetan hainbat aldarrikapen eta gainditu behar ditugun hainbat eragozpen, hain zuzen ere aspalditikan emandako murrizketak gainditu ekarpenak egiten etola eta benetako tresnak sortuz aurrera begira benetako irakaskuntzan aurrera tiratzeko. Datozen asteotan hainbat mobilizazio gehiago izanen dira hezkuntzako murrizketei aurre egiteko helburuarekin. Horietan parte hartzera hiritar guztiak deitu ditu, bereziki hezkuntza komunitatea, ELA sindikatuko kide den Ainoan Fernandezek. Doako hezkuntza unibertsala aldarrikatu du Fernandezek. Hezkuntza komunitate guztia gonbidatu, antolatuta ditugun mobilizazioetara, gaur goizean zehar eskoletan elkarretaratzeak egiten ari dira, ari honetara, eta gaur bilduko gara beste zenbait kontu antolatzeko, azaroaren 30ean badugu hezkuntza komunitatearekin beste mobilizazio batzuk antolatuta, eta abenduaren 12an gizakatea. Beraz, jendeari, hezkuntza komunitateari eta hiritar guztiei gonbidapena luzatzen diegu, etor daitezen, ze azken batean hezkuntza guztion etorkizuna da, gure seme-alaben etorkizuna da, eta gure ustez publikoa eta doakotasuna garantizatuta edo bermatuta egon behar duen eskubidea. Esteila sindikatuaren aldetik, Amaia Zubieta gogor salatu ditu Nafarroako aurreko gobernuak hezkuntzan egindako murrizketa basatiak. Ildo horretan, kalitatezko hezkuntza bermatzeko murrizketak guztiz gainditzea beharrezkoa dela adierazi du. Aurreko gobernuak ezarritako murrizketa basatiak iraultzeko eta errebertitzeko. Eta guk beti gure sindikatok batera aldarrikatu dugula, bultzatu nahi dugula gobernuak benetan bere konpromisoak betearazteko. Eta hori da zentzua duen gure mobilizazioa, badaude elemento pila ustez behar dutela dirua benetazko kalitatea bermatzeko hezkuntzan, baina gu identifikatu ditugun momentu honetan garrantzitsuenak direna. Ratio eta irakasorduen zuzena irakasorduen jaistea, eta gero baita ere ordezkapenak lehenengo egunetik egitea. Horrek baldintzatzen duelako erabat ikastetxeko bizitza eta baita ere denbora nahikoa izateko bene arreta egokia emateko ikaslei. Horrek Datorren urterako Nafarroako garapen ekonomikorako aurrekontuak aurkeztu dituzte gaur Iruñean. Bere presidente ordeak Manu Ayerdik azaldu duenez, 100% igoera izanen dute aurtengo aurrekontuek. Hain zuzen ere, 223 milioitik 254 milioira pasako dira. Nabarmendu duenez, turismo alorrean eta obra publikoetan izanen dira sustatzen nagusiak. Nafarroako 2018 urteko aurrekontuek ia 110% igoera izanen dute iazko aurrekontuekin alderatuta. Hain justu 254 milioiko inbertsioa eginen dela iragarri du garapen ekonomikoko presidente orde den Manu Ayerdik.
Azaldu duenez, sustatzen nagusiak ikerketa, garapen eta berrikuntza alorrean, turismoan, digitalizazioan eta obra publikoetan izanen dira. 2017ekin konparatzen 9,4 igotzen du, gure lehentasunak argi gelditzen direla proiektu honekin, hor dago berrikuntzaren lehentasuna argi eta garbi, hori argi ikusten da, baita ere turismoarena, baita ere internazionalizazioarena, oso importantea guretzako, nola ez bantantxaren presioia hor mantentzen dugu baita ere, importantea delako, komertzioan baita ere, ez da diru asko, baino bere atzetik goaz, eta gero, gure errepidea begira, bereziki lehentasuna jartzen dugu konservazioan, ez? Hor badakigu daukagula erronka, eta hor jarriko gara. Bereziki egin duguna baita ere azpimarratu elementu batzuk importantea direla. Tunelak, zubiak, estrukturak, taludeak, ziurtasunakin lotuta dauden partidak, ez? Turismoari dagokionez, internazionalizatzerako bidea bultzatu nahi dute gobernutik. Nafarroak mundu mailako kalitatezko turismoa erakar dezan. Bestetik, industria, energia eta berrikuntza alorrean, Aiardik esan du IGIB proiektuak bereziki bultzatuko dituztela. Garraio eta herri lanei dagokienez, errepideen mantentze bai eta berritze lanetarako ere bideratuko dute aurrekontuen zati nabarmena. Espainiako Auzitegi Gorenak lehen aldiz erabaki behar izan du IRPH indizearen inguruko auziei buruz eta oraingo aldian behintzat bankuen alde egin du. Gorenaren arabera, interes klausula batek ez du zertan abusuzkoa izan behar, ez da gardentasun gabekoa ere IRPH indizea izateagatik erreferentzia gisa. Euskal Aurrezki Kutxek maiz erabili izan dute euren indize hori hipoteka maileguen interesak finkatzerakoan. Baina Gasteizko merkataritza epaitegi batek aurrena eta Arabako probintzia auzitegiak gero arrazoia eman zion Kutxabankeko bezero bati. Vital Kutxarekin 2016. Urtean sinatutako hipoteka mailegu hartan interes klausula abusuzkoak zirela uste zuen bezeroak gardentasun faltagatik. Bi epaitegi alde izan zituen bezeroak eta kobratutako interes guztiak itzultzera behartu zuen Kutxabank. Baina Kutxabankek Auzitegi Gorenera jo zuen joan den apirilean eta Espainiako Auzitegi Gorenak bankuari eman dio arrazoia orain. Pisu handia du ebazpenak izan ere IRPH indizeak oso erabiliak izan ziren etxebizitzen burbularen garaian. Euskal Herrian aurrezki kutxek erabili zuten asko haren egonkortasuna goraipatuz, baina mailegu horiek emandako moduei buruzko zalantzak areagotzen joan ziren burbulak hainbat egitate agerian uztean. Indize horren aurkako Gipuzkoako plataformak salatu izan duenez, maileguak eskaintzerakoan, kutxek ez zieten azaldu bezeroei entitateak berak eragiten zuela haren zenbatekoa ezartzean. Plataformaren arabera, Gorenak espalio Kutxabanki arrazoi eman, entitateak 100 milioi euro itzuli beharko zituen bidegabeko interesengatik. Euskiak urtzen du goian gailurretako. Santi Broar eta Josu Muguruza omendu dituzte gaur Bilbon euren erailketen 33 eta 28. urte urrenean. Ametzolan egindako ekitaldean Ane Muguruzak hartu du hitza eta bertan egia osoa jakitea aldarrikatu du eta bide horretik Espainiar estatuari bere erantzunkizunak hartzea eskatu dio. Horretarako erabilitako bortizkeria aitortu dezala eskatu dio eta etorkizunera begira agertoki demokratiko bat eraikitzeko giza eskubide guztien errespetua eskatu du. Arratzaldean sortuk deituta manifestazioa egingo dute Bizkaiko hiriburuan.
Santi Brouard erail zuteneko 33. urtemugan eta Josu Muguruza erail zutenetik 18 urte igaro direnean omenaldia egin diete eguerdian Bilboko Ametzola parkean. Bertan, Egiari Zor Fundazioko Ane Muguruzak eta Josuren alabak esan du badela garaia gatazkaren testuinguruan gertatutako guztia ezagutzeko eta bakoitzak bere erantzukizunaren ardura hartzeko. Azken urte honetan pauso salo batzuk emateko saiakerak egon badira ere, esan beharrean gaude bidegabekin marginatuta jarraitzen dugula. Guretzat gertatu dena eta nola gertatu den bakarra da, egia da. Gertakari horien interpretazioak berriz pluralak dira eta hala behar dute izan. Gogorarazi du Espainiako Auzitegi Konstituzionalak de facto baliogabetu duela Gasteizko Legebiltzarrean estatuaren biolentzia pairatutako biktimei erreparazioa emateko legea. Bide bertsutik jo du Euskal Herria Bilduko senatari Jon Iñarrituk ere Espainiako Senatuan eta salatu du erakunde horrek zenbait biktimari aitortzarik ez egitea. Recordando que hoy es 20 de noviembre y hoy es el aniversario del asesinato del compañero del Congreso, Josu Muguruza, el único diputado que fue asesinado en el ejercicio de sus funciones y el cual no ha tenido nunca ningún reconocimiento por parte de las Cortes. De igual forma, se cumple el aniversario del asesinato del parlamentario vasco Santi Brouard. Por eso, Josu eta Santi agur eta ore. Todo el reconocimiento a estos dos militantes vascos. Egia bakarra den arren, horren interpretazioak pluralak direla esan du Muguruzak eta gertatutakoaren inguruan askotariko ekarpenak egitearen alde azaldu da. Hori dela eta diogu egia poliedrikoa dela, bakarra delako, baina alde, erpin eta ertz ugarikoa. Ikuspuntu honekin soilik lortuko dugu errelato bakarraren inposizioa eta irabazle galtzaile logika gainditzea. Hori batzuentzat haien doktrina sostengatzeko oinarri bada ere. Ametzolako omenaldia amaitutakoan, han bildutakoak Errekalde plazara abiatu dira eta beste omenaldi bat egin dute Muguruzaren omenez jarritako oroitarriaren aurrean. Arratsean berriz manifestazioa egin dute Sortuk deituta, 7:00 Arriaga plazatik abiatuta. Euskal Kazetaritza sariak banatu dira Bilbon, aurten Ane Irazabalek eramandu sari nagusia. Arrasatearrak munduko gatazka ezberdinetatik errealitatea ekartzen digu euskaraz gainera eta errefuxiatuek zein emakumezkoek pairatze dituzten eskubide urraketan jarri du fokoa hainbatetan. Berarekin batera Gervasio Sánchez, Iñaki Iriarte, Mariano Ferrer, Mikel Iturralde eta Euskal Herriko bertsolaritza txapelketa izan dira sarituak. Spoiler, lapurtutakoan ez dute Bai, eta oso polita da gainera profesioko jendearen babesa jasotzea, ez? Eta niri gehien unkitu nahuena izan da inguruan ditudan lankideak pozik ikustea eta oso unkituta nago, oso polita da. Bai, nik uste dut baietz, nik uste dut baloratu dena izan dela Borixe, azken urtetan agian errefuxiatuen dramari egin diodan jarraipena eta baina egia esan ni oso gaztea sentitzen naiz eta hasi berria esango nuke, ez? Eta orduan horregatik pixkat hori oso unkituta nago sari banaketarekin. Nik uste dut erakutsi dugula Euskal Kazetariak gai garela iristeko edabide anglosaxoi guztiak iristen diren toki berdinetara, edabide handiak dauden tokietara, frentera eta kontatzea gertatzen ari dena gainera euskaraz. Sari bat eskuetan dudala. Bueno, eskuetan ez nuen pensatu hain handia izango zela. Ulertzen duen
son muchos años, yo me lo he pasado muy bien. Yo creo que la profesión nuestra es una gozada. Y por lo tanto, he sido feliz y me retiro feliz, eso es todo. Isolamendua izango da boladan, jarriko duten ezurritea. Eta hori bera, bestaltzen asmatzea, zure zerekin nagusiena. Baina, sinistu nahi da konplizidade moduko bat sortu ala bilen artean. Begi haundik dizkik, begira da zorrotza, bere atiko hortatik gauza asko ikustezkit, asko sobritu dizkik ere bai, momentu gogorrak ere bai, eta gero, gaien aldetik ere, beti esaten dana, gure harremana hizkuntzan, humorean eta sexuan oinarritu dala. Halako tripode moduko bat egin dala, eta horren gainean eraiki, eguneroko albisten mundu horretan kontrapasean dantzatu. Bertsolari txapelketa nagusia Euskal Kulturak azken hamarkadauetan Euskal Herrian eman duen kultura arloko eventorik handiena, eventu nagusia. Eta urtean behin, Barakaldora iristen da, bertsolari txapelketa honek final nagusia. Bertsolari elkarteak urte hauetan hartu dituen erabaki guztien artean bat aipatzekotan, nik hori azpimarratuko nuke. Hori dute bertsolaritzaren proiektuak eta bertsolari txapelketa nagusiak, sinesgarritasuna. Gainera, irabazi asmorik gabe herriari ekarpen bat egin asmo saritzeak balio erantsia du. Eta ezin ditugu ahaztu sortzaileak noski, bertsolariak, hauek egin duten ibilbidea eta duten maila artistikoa. Eta uste dut azkeneko urte hauetan, sari hauek gehiago bereatzen diotela Euskal Herrian egiten den produzioari, Iropen aurkat aurreko urte batzutan gehiago egiten zela Euskal Herrian jaio eta Euskal Herritik kanpo arrakasta lortzen zuten egin. Eta ematen zuen Espainian eduki behar zela arrakasta sari horiatzeko, eta daba garaia Euskal Herrian lan egin, Euskal Herriko medioentzako lan egin, euskeraz balin bada ondo, zela erderaz, eta saritzea hori, saritzea bereziki egiten den lan hori hemengo mediotan. Eta gainera, uste dut, duela urte batzuk, segurazki, euskarazko produzio hauek, euskaraz ari den jendea etzen sarituko, orain saritzen ari da, ari dira gauzak aldatzen zorionez gure herrian. Izostera begirada bat magalera. A mí hay dos cosas que me gustaría destacar del premio de ANE. Primero, evidentemente, que es una mujer y que los y las compañeras empiezan a reconocer el trabajo que las mujeres estamos haciendo en el periodismo. Ha sido un mundo en el que, y especialmente el sector que ella cubre, en el que los hombres han tenido el protagonismo absoluto. No se entendía que una mujer pudiese poner su vida en riesgo, no se entendía que una mujer cruzase el mundo para informarnos de algo tan masculino como la guerra, y ahora ponemos en valor el trabajo, el punto de vista, la valentía de una mujer que va a países, a zonas en conflicto en las que tiene una doble penalización. Primero, está viviendo una guerra, y segundo, es una mujer, y en muchos de esos países ser una mujer no vale nada. Nik uste dut beharrezkoa zala euskaraz egiten dan kazetaritzak isla berezia izatea, isla berezia duelako, eguneroko egitate bat delako, herri hau ezin daitekeelako ulertu euskaraz aritzen garen kazetaririk gabe, eta euskaraz aritzen zareten diren komunikabiderik gabe. Orduan zentzu horretan, pixkanaka urratsak eta urrats esanguratsuak ematen ari direla esango nuke.